Imagina ezazu zure mutil laguna erlazio irekia eskatzen dizula. Gainera, zure familiatik eta mutil lagunatik urrundu behar zara zure ikasketak unibertsitatean jarraitzeko. Lo egiteko, erresidentziara heltzean, mutil batek zure maletak igotzera eskaintzen da. Hau ez da aurkituko zareten aldi bakarra. Zer gertatuko da zuen artean? Jakiteko, antes de diciembre liburua irakurri. Engantzatuko zaituen libururik onena. Eta istorio polita hau jarraitzeko, beste 3 liburu daude. Anima zaitez irakurtzera. Dakizu hurrengo astean dela nire urtebetetzea? Bai, eta zuk zer nahi duzu? Ni Amodiozko liburuak nahi dut. Itxaron, zuek ere zabait hitz egiten Amodiozko liburuaz? Nik nire eskuetan beste liburu bat daukat Amodiozkoak dena. Bulebar deitzen da. Liburua maitemindetzen diren bi gaztei buruz hitz egiten du, Luke eta Hasley. Hasley bete legatzen da berandu bere klaseetara, eta Luke batzuetan ez da joaten klaseetara, eta beste batzuetan tabakoa buruzko gauza batzuk egiten ditu. Liburu hau oso polita da eta oso gogorra alde berean. Baina ez hartzen zutako txikietatik, haiek ere asko irakurri behar dute, eta horretarako gainera euskeraz Onin eta Balean festaren liburua dekogu. Liburu hau Onin bere lagunekin bizi duen azken abenturaz hitz egiten du. Haien abentura berrian Kanadako kostalderan abiatuko dute, eta bertan haien arbasoek baleak nola izatzen zituzten lekua ezagutuko dute. Beraz, abentura hau ezagutzeko, igo zaitez itsasontzian eta irakur ezazu. Zerbait irakurri nahi duzu, baina ez dakizu zer? Irakurketa azkarra eta ustekabeko giroz beteta. Hamlet moduko zerbait. 3 laguni buruzko antzerkia da eleberri hau. Horitako batek pankreasen transplantea behar du. Beste batek bere buruaz beste egiteko asmoa du. 3. proposamen bat du. Suizidioa aurreratzea pankreasa besteari emateko. Hortik aurrera ustekabez beteta egongo da gaua. Gerta daiteken guztia denik eta sinesgaitzena bada ere. Liburua zein jakin nahi duzu? Pankreas, Pantxo Telleriak idatzi. Minutu batean konbentzituko zaituztet liburu hau irakurtzeko. Karabal, Stefani Garberrek idatzitakoa. Imagina ezazue urtero irla batean ospatzen den ikuskizuna. Aste oso bat irauten du, eta gonbidatuak ikuskizunaren parte dira. Dena ilusioa da, magiaz eta trikimailuz beteta. Gure protagonista, Scarlett, ez da inoiz bere irlatik atera, eta Karabalen parteatzearekin amesten du. Egun batean gonbidapena iristen zaio, eta badirudi bere ametsa egi bihurtu dela. Baina ailegatzean bere arrebatela desagertu egiten da, Karabalen antolatzaileak lehien bahituta. Berandu konturatzen da Karabalen gauzak ez direla iruditzen diren modukoak, ezin zara inortaz fidatu. Scarlett bere arreba aurkitu behar du, Karabal bukatu baino lehen, bestela betirako galduko du. Baina, zer gertatuko litzateke Karabal soilik joku bat ez balitz? Maitasuna, misterio eta ustekabeak gustatzen bazaizkizu, hau da zure liburua. Ez duzu jakingo benetan zer gertatzen ari den amaiera arte. Zer, konbentzitu zaituztet? Gaur gomendatzen dizut por 13 razones. Imagina ezazu momentu batez egun batean misteriosuki 13 zinta heltzen zaizkizula etxera. Zintak entzuten zaudera konturatzen zara bere buruaz beste egin duen neska batenak direna. Soilik bi arau dituzu. Entzun eta pasatu. Eta zinta hauetan erabaki hori hartzera eraman dion 13 pertsonak aurkezten dizkizu. Eta noski, zuk ere ateratzen zara. Gauza da, zuk ez duzula ulertzen zergatik zuri neska hori gustatzen zitzaizun eta zitzaizun burugi pasatuko berari minik egitea. Argi dago historio hau misterioz biteta dagoela. Eta suizidia hitz egin aparte, bortxaketa, bullyinga, homofobia, osasun mentala, gaiak aurkezten ditu ere. Seria Netflixen dekozue, baina noski, irakurri lehen da bizi liburua. Taking me back